Beraz, Podemosek eta Bilduk hitz handiak erabiltzen ari dira. Konponbide izugarriak eskaintzen dituzte. Badirudi egun batetik bestera, arazo guztiak desagertarazteko ahalmena dutela. Ez sinetzi handikeri hoiek, ez sinetzi. Beti galdera bat erantzun gabe uzten dutelako. Nola? Nola lortuko dute hazkunde gehiago? Nola lortuko dute hazkunde jasangarria? Nola lortuko dute agindutako guztia finantzatzea? Ez dute erantzuten. Ez dutelako ez erantzunik, ez eredurik. Eta beste galdera bat. Hainbat eta hainbat enplegu publiko, enpleguen artean, enplegu publiko sortzeko ahalmena badute, zergatik ez dute egin gobernatzen duten bitartean. Eta berriro esango dut, gure konpromiso guztiak bete ditugu. Eta beteko ditugu. Eusko Alderdi Jeltzalearen bermea da, emandako hitza bete.